Kaixo nere supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete? Nola autoerregulatzen zea zu zeu heldu bezala? Azkenean, umeak laguntzeko hortan, gu geu jakin behar dugu lehenengo. Lau modu esango izkizut. Lehenengo, geldiune bat, kontzienteki, arna sartu eta aukeratu zure erantzuna. Bigarrena, diafragmarekin arnastu. 4 segundotan hartu, 2 mantendu eta 6 bota. Estresa jaisten da horrela. Hirugarrena, zure egoera emozionalak edo egoera batean nola erantzuten duzun, hor detektatu behar dugu. Idatzi eta behatu. Bai? Eta laugarrena, barruko elkarrizketa aldatzea. Bai, esan beharren ezin dut gehiago, san nola egin dezaket hau pausos pauso, zaila den arren eta nola egin dezakedan. Ados, guazen adibidea jartza, imaginatu lanetik nekatu etortzen zehala eta aurkitzen duzu. Semea doa alabak, bainatu nahi ez dula, negarrez eta karraxin beharrean, guazen pentsatzea erantzun desberdinak. Esan dizegu, guazen azkar, dutxatzea, bainatzea, eta gero ipuin bat irakurtzen dugu edo pixka jolasten dugu. Bai, beraz, hoixe. Bueno, urriak 7 bihar, 6 tailerra dugu online, doakoa. Han itxerango zaituzte, tolako gauzak interesatzen bazizkizu. Venga, egun ederra izan.